Korporazioa izan zen Metapostaren sortzailea ondela urte bete, eta geroztik bai Caja Laboral, Eroski, eta horri partaileak izan dira bere edapenean. Hortan, gaur egin nahi duena da, poliki-poliki gure korporazioko kooperatibak ere erabili izan dezatela Metaposta, hemen dezagun soldatan dokumentazioa bidaltzeko, ero legez arduria izan dezaketen dokumentu horiek bidaltzeko, eta era berean ez bakarrik kooperatiba, baizik eta bertako langile bazkideek erabili dezaten, eta hortan aurten poliki-poliki urtean zehar egongo dira hitzaldiak, informazioa zabalduko da, eta kooperatibetako aplikazioak eta Metaposta lotzeko behar diren lanak egin izango dira, poliki-poliki gure enterpresek eta bazkidek erabili dezaten. Metapostak izatez bi funtzio nagusi dauka, bata da gordailua, eta alegia bertan gorde daitezke dokumento digitalak, izan daiteke norberen nomina, izan daitezke banketzetako jasotako dokumentuak, argi, gas, telefoniakoak, eta hortan norberak gorde ditzake gordailu horretan bertako norberanendako garrantzizkoak diren dokumentuak. Hortik hasita, hortan nahi dena da kooperatibetatik normalean paperez jaso izaten diren dokumentu horiek poliki-poliki Metapostara iritsi daitezen, eta neure berean horrekin ematen diren posta gastuak eta edatze prestaketa lanak ere bere kostetan arintzea. Eta bigarrenetik Metaposta da mezu sistema batez, eta azken batean normalean gaur egun paperez iristen diren dokumentu horiek bertara iritsi daitezke legez behar diren bete behar guziekin. Metaposta da dohaineko sistema bat eta norberak libreki erabakitzen duena erabiliala ez. Metaposta izatez zerbitzu interesgarria da eta egin behar dena da ezaguta erazi. Gaur Jaurlaritza eta korporazioak sinatzen duten itun akordionen bitartez egin nahi dena da Metapostaren edapena kooperatibak eta bazkidek ezagutu dezaten eta neurri beran poliki-poliki erabiltzen hasi daitezen. Jaurlaritzak jakitera eman izan duenez, urte betean 12.000 erabiltzaile lortu izan ditu Metapostak. Ez da datu txarra, kontutan hartu behar dugu Metapostaren oinarria ispilua dela Dinamarkako e-books, eta Dinamarkako e-booksek lehenengoko urtean 29.000 erabiltzaile besterik ez zituen lortu, eta gaur egun berriz dauka 3 milioitik gora ez. Denok dakigu hasiera batetan jendea ez dela tropelen iristen alako zerbitzutara, eta interneten gertatu izan den bezala garai baten Googleekin, Facebook, antzerako zerbitzuekin hasiera baten behar da lagundu eta edatu eta oihartzuna izaten lagundu. Eta azken batean egin nahi dena, hauxe da ez, Jaurlaritza eta korporazioen bitartean oihartzuna eman eta beharreko lanak egin egun baten Metaposta ere iritsi dadin e-books antzerako zerbitzuen maila horretara.